Eske poliki, bira bat eman dezu, patxi. Nola zen hori? Oraindik egin behar dudala. Baina nola. Horrela. Ea ikasten dudan, Ea. Zuek esan ongi ari naizen edo ez. Gutxi gora bera horrela. Ongi ari naiz, ez? Esku batekin, eskerrakin o eskuinakin? Eskuinakin, berdin da. Horrela gutxi gora bera. Eta orain zer egin behar da? Askatu! Ai, ba! Patxin, egan egiten dutela, egia da! Begira! Eta ize honekin, Patxin, bizkon Egiptora jo! Patxin, zer egin behar da? Abion batera bira eman. Hori gehiagikoa izango da, beraiek lagunduta, lau arte zenbatzeko. Hasi zenbatzen, poliki. 2, 3, eta! Asmatu dutela, Patxi! Atera zai! Zer retatzen da? Zer egin behar dezu? Ara! Esku batetik bestera, begira! Nolako aldaketak egiten ditune, Artista gure, Patxi! Hanik egin behar detu ala, Patxi!